Azaroen 14, martitzena, eta zietz aldatu dugu eguraldize, goizetik ona, oine arrastizen gauz, eta lehen epel egonda, aize epela bebai, nahiko handize bebai, eta oin aizetxu dago, baina guztiz kontrakoa, oin kostaldetik datorrena, eta ziurrenik laster eurize dakar. Bueno, ia horrek ze eragin euko, ze epelen goideu, bueno, a ber, zer dauen gorkoan. Lurre asko zikatu da, eta ondo etorgo jako eurize egiten badeu, aprobeten dizela desente bada, hobeto. Bueno, hemen txelenengoa oso ederra. Hortzago beste bat, baina bueno, hori ez dut hartuko. Eta hau zebe, kategorikoa. Itxura arraroa, baina hau be potolotxue. Eta inguru honetan gehitxoa gauz. Gaur itxura baten aurkatzik ez dagoen, ze ondino garren bentzet, janda ez da bat esan da begon. Hori be lurrien sartute. Hor geratuko da, baten bat geratu dieta. Ondoan, hau geratuko da, eta hau ez, Ze emonkorra dan, zera, aztain arbolau. Buah! Argi dago orkatzak dizela ibili. Ze hostien elitzak hori geratuko, ez da inendik ikona inguru honetan. Eta beste bat ondoan. Beste bat horro oston dute. Baina ikusi, buah, kategorikoak onak izan bai. Argi dau, berotasuna dagoenean, asko gehiago bazten dizela, ongoak. Eta orkatzak, bueno, batzu badauz janda. Oin, gaurkoak ete dizan, baiderik ez. Hortzari ikusten da, baina baliteke beste egun batzutako aizetia. Buah, zer dau baina. Hor badauz batzu janda, baina ez dakit, ze arrarutin eta hainbeste gotie hortze, hortze, arrarutin eta orkatzak hainbeste izti. Batzu janda badauz, baina ziurrenik beste egun batzutakoak. Eta iztu eta, hau be ondoan egon data, ederrena, barriz. Bueno, hamen danetai dago. Izteko eta hartzeko moduan. Hau politxe. Bueno, bauze da gorko bilketa. Izan ederrak, nahiko ederrak, politxek, zintxoak, gizenak, eta, bueno, a ber, ia, euria aprobetiten duen, eta ze ikusten da ziko dauela. Venga ba, urrengo arte.